Gaur egun munduan zehar gehien bat makinekin eta biltzen da, eta edozein gauza biltzen da, edozein osto, eta nik autua egin baitut kalitatea egitea, hori eskuarekin egitea da. Aipatzen alduzu zure etxaldea, zenbat hektara dituzu, zenbat ondoz, ajusten alduzu? Bai, etxalde txiki bat da, ipar Euskal Herrian ditugun etxalda bezala, hektare bat lur ditut bakarrik, nahiz eta niretzat nahiko den, baina hektare bat dut, eta gutxi gora bera 5.500 landare ditut landatuak barnean. Hainbat motakoak, 10 bat mota baitut. Jakin bada aski, nahiz eta zenbaki biziki handia iduri duen, 5.000 zango, pentsa, Indian eta hektare batean 5.000 te ondo maten dituzte. Beraz, beti berdin kalitatea bermatzeko asmoz, edo egiteko asmoz, helburua izan da gutxiago emaitea, dentsitate gutxiago, eta landarea azkarrago kokaiteko eta gustu beagoa.